Zeseu, ba? La hostia, sudurra eta pauiko. Bai, arkatu. Aurten, ongok oinatiko laburmetri realixa? Baizea, COVID-an asuntuakin, egori aprobetxauta etxo egingo. Ya te digo, eskalper puta batzitzuk. Gaina Santana beteten betxei jaeko. Zein bisoi ba, parte hartzailea Santanan eta publikoak eze joda? Gaina etxien ikusteko mierda hok. Audio desente bat betxoi jarten. Streaming desenteik etxoi sekulain. Ba, nik aurten zaila ikustexo bat, Talde bakoitzian gehixenez 6 pertsona galdobe parte hartu. Soziedadiak itxitxa dauz. Eta gainea maskarila ikinin bizu. Hostia, eta luntxa? Gaina ezingo zio egin. Hoi zuan OLR-ko honen eta hoi bezu aldin baixauk nieneak apunteia. Gaina, pero se bejare itxesuan, ez? Bea barik bestiak etxoi jaingo zein. Hostia, ya te digo, chaval. Peros baik hau undi binbiok. Boi, fanin bizu bat, Venga, nongo gaituk. Bueno, bai, nongo gaituk.